ezin zaitez bizi, alikan ondoen. Bueno, hainbeste albiste eta barri ukin jegero. Hemen txegatoz gure osasun saio ikeragarri eta ez dakizan esplikau? Hau pander, bai, ikeragarri eta apur batez, osasunen inguruko gaizek, aztertzeko tartien, ez? Txorrada barik, ez da? Txorrada barik, osasune txorrada barik. Da gaurko gaixe, apur bate lotu biogu, gaur egun dekogune hotzagaz, hotza eta osasunen arteko loturi aztertuko gu, ez? Hotza darra pasu gaztiotan, Bai, dakigu moduen Filomena hotz denboral famatu hori okin jogu, eta itxilesko hotzak okin juz, bai, Euskal Herri zen. Bai. Da hemen, datu batzuk batu dua, segondie Euskal Herri zen 0 azpitik egoizen 6 gradu, Jaizkibilen 5,7, Urpasan 19, Tuterean 5, Nabaskosen 5,8, así que itxilesko hotza okin ju. Bai, da ez duzu ikusia niki barik edurtan ibilian tipue. Bai. Areki gerri bestatzen jotzari, Areki, dekoran famatu izeteko gogu edo. Gogu, azkein nete ben agertu da, así que posik egongo da. Bai, bina holan esilek ebile, Da oin ikusi gaitik. Da hori, egunotan okin juz durre, kaitza, txingorra, da hotzik aragarri okin ju, ez? Da, datu interesgarri moduen, ekarriot, munduko lekurik hotzena, da on jakon dauena, Rusian, Siberian, da nantza minimak hartu da bezinak 0 azpitik 70 gradu. 0 azpitik 70. Tipo hau handik kamisita barik ez dut uste biliko zanik, Hor orduen Pfizerreko bakuna gorde aldabez kalien bertan. Bai. Nebera berezi barik. Ganeran izten da baina kalien botata, kale eskinan. Da gure dauena pastana da bakuna bat hartu da, barrure. Da, hori, gaurre aztertuko gune izango da hotza eta osasunen arteko erlazinue. Da, bazteko, aipatuko hotzak deko zen, bai eragin positibo zein negatibuek, ez? Da, azteko, negatibo bat egin hasiko gara, bantza irakurri duten ez, gonaz apur bate informetan. Da, hotzak sexu desirie bajatu egin da bantza. Ipaderio. Gorputzien dekogune libidue bajatu egin da, eta antza, sexu harremanako gileko gogue, berantza juten da. Baina, kreatibidadi aldiz, gorantza juten da, 2014en akta psikologika aldizkarizek aurkeztuen estudizio baten arabera, bintxete sexu berantza, baina kreatibidadi hasi da. Laixia erretirako bintxet ondo da. Karo, tarte barrizik sortzeko eta edarto. Vale. Da, gaixotasunekin lotute, hori, txitue, gripie eta barrak okin aldoguz. Baina, askote oinbe pagabize, jente asko badabile pisue galdu guran, edo... Da, hortarako babitu, STMR-eko bakterizak aldatu iten dizela badakigu, da grasa gehiago horretan dugu neguen, ez? Orduen hotzagaz be, babitu, apura de kilo pare bat kentzeko gorputzetik, edarto etorten da. Da, gero be hotzan beste ondorizio bat, ondorizio batzuk, dardarak, mine gorputzien, da, baina esan bigune bai da, bizi esperantza luzetu jendala, da, ikerketa hau ataraben Instituto de Investigación SCRIP, da, Kalifornian dauen ikerketa talde bat, da, honek ataraben olako ikerketa bat, zelan bizi esperantzi luzetu jendan, ez? Leku hotzenetan, jentie bizi da. Orduen gorantza jomiko. Rusiara jonezkero berren urte barrako guz. Jarraio eskero, egon gozkue jubilazio urtie, laro gerutera. Ez eizu esan altuen borzegaz. Eta zazpi. Da, hotzan impactue aztertzeko azkerengo puntue, daue gaixotasun kurioso bat, gero aztertuko kuriosuena, baina dauen kurioso bat, da zinofobia deiturikue, da, gentiek sortzen dau, arazo mental bat dala edurreri bilurre, edo... Areke egunotan mendire ez dut uste jungo ziren. Hemen nibetzete, uste dut ez tala notauz, gentie soruen modu nibilia edurretara. Edurtzan, jente pilue, gero reskatiek, eta barrak, eta... Bi da, genti, bai. Da, gaurko gaire jota ja apurua daziko gara zentretan, gaurre aztertuko dugun... Txorrada fuera, venga. Txorrada fuera, gaurre txorrada txue da kargu, baina, Gaurre aztertuko dugun osasun arazue, hotzagaz lotute da koro sindromia, ibida laixiarre irratiko ikertzaile taldi ibida apur bat ikertzen gaiztasun honen inguruen. Eta hori koro sindromie topau dugu. Koro? Bai, koro. Txakurrentzako izin politia. Bai, elegantie. Koro da termino jabatar bat, jaba irletako termino bat. Da, esan gure dauna da dordoka burue, ez? Jabatar hizkuntzan. Da, sindrome honek, sindrome hau gaixotasun mental bat da, eta honen ondorizio principala da, hotzan ondorizoz, retrakzio genitala sortzen dauela. Dau gaixotasuna, ikertzen ibili gara laixia erratiko
Zientzia saien. Zientzia saien, hori da. Zientifikoetan da ikusa. Dantza, sindrome hau oikue da Asiako ego ekialdien, ez? Bertan dauen hotzagaz, hori, gentiek sortzen da, bueno, hau da lotute, beste gaixotasun mental batzugaz, bai ansiedadie, depresinuegaz, baina hotza da faktore importantie, eta orduen gentiek uste dau, beren genitalak, bai gizonezko edo emakumezko izen, genitalak kontraitzen duzela, desagertu arte, eta honek eriotza sortu aldauela. Jesus. Gaixotasun gogorra. Eriotz tristi hori, Eta horrek zer ikusirideko sexu tantrikoaz? Berez ez, baina, bueno, sexu tantrikoa bako zu, igual aukera gehiago okin aldozuz. Hori ondino aztertzeko deku, laizia erratiko urrengo saiorako ikerketa tarti deku. Zientifiko martxan ipiniko. Bai, hasi ditxezela jabierrien, mesedez. Da, bueno, sindrome hau gizonetan nabarmena dau da, hori, sakile barrurantza sartzen dalan sensazinu edo, eta horregaz egin bizarela, baina emakumietan emoten da, porcentaje txiki hau baten, torriziten da, luko eskinetako azala barrurantza kontraditzen dela alue desagertu arte, eta baite titiburuek barrurantza sartzen dizela eriotza sortu arte. Tortu bien modu. Gaur ez dakite ametxonik inbiogun, Gaur bizi zaitez bizi tartien ez dugu eser hori ekarri, baina bueno, apuru bate informetako, inguruko genti, hori. Olako sindromek eta dauzela, da honei aurriteko edo, Latza realidadi, du. Bai. Da hori sindrome lehen aipatuko moduen, sindrome honen sorrera, ekartzen dau principalki hotzak, baina gero dauz gehigarrisek, dizela, bai ansiedadie, trastorno obsesibo, kompulsibuek, depresiñu eta eriotzarei bilurre. Orduen kuriosidadez, jakin daizuen, Korean eta Asiagoak aldien histeria kolektibo kasuek emon ziren, dauda gaixotasun hau kontagiosu izen zen bertan, 1930 urtien, egon zen olako brote bat, da, bertan bengalako langile batek sindromi eukola igerria ben, bere uste sakile barrurantza sartzen abilen, da hilteko arriskuen hauen, da, bertako presa baten bainu hartu ben, da, gero brote hori, bertako herrixen zabaldu zen, da, gizonezkoen porcentaje uneko 40 okia bien sindrome hau. Osa, leku hotxetan koronavirusen estilora kontagio. Bai, oso kontagiosu da. Hasta que maskarillarik pinibiko gu nivel genitaletan, edo... Da, hoxe, da, gaixotasun apuru bat arrarotxue, baina, bueno, gaur egun deku notzaz, apuru bat datu kurioso bat moti arren, bizietez bizitartetik. Argi bilitza genitalak zainu. Hori. No se peine neurtute. Da, hoxe, da, hotzan kontra, hori, pinizu arropa beruek, genti gazbatu, lagunegaz apuru bat arrimau. Laizia irratia entzun. Laizia irratia entzun be. Horren moral altzetan dau. Beru emoten dau. Zeure moduen kalefazin onduen ipin. Hori, estufa albuen ez da guarrizkurik. Beste batzu hemen gauz, urrintxo, kalefazinotik urrintxo, da zu bazpada ja informate zauzenez, preparatu etorriza. Besti iztotxi konta usetan zeminaren berba, da hemen ipina estufa albuen, bazpada. Da, bueno, hemen dekoaz, genitalak momentuz ondo, da buru bebe ondo. Da, hoxe, da, gomendatzen da, hori, aipatutako ez, hori, arropa beruek, genti gazbatu darrimau, kirola ikie, da olakuek. Da, esan dugu moduen, mantendu izuez genitalak eta burue, osasuntzu, aldan einien. Bai, bueno, nonok eukin badau sindromie, deitu deizela, horrenguen. Deitu deizela, hori da. Bai, emetik huela holku batzuk edo moteko pres gauz, así que hoxe. Onarte gaurko bizietez bizitartie, da eskerrik asko Ander, eskerrik asko Markel, da eskerrik asko entzuli hori. Eskerrik asko zuri, Elmar.